Empieza la fiesta, equipo, vídeo un poco diferente. 3. Gana Sino del Carequín y tú. Iru van a hacer 3 marcas diferentes. Estefanía, Busta y Gani. Se vienen los pedrolos bien potentes. El jefe. Ay, Limón el pelotero. Hogeita zazpi urte, metro bat eta hirurogeita hamazazpi, 125 kilo. Hori dira izan darren datuak. Eta hirugarrenez, 7 garriarekin arituko dena beste izan darra Urrestian biziarren, datorrela Xabier Aramburu Busta. Berrogei urte, metro bat eta hirurogeita hemezortzi zentimetro, eta gaur arratsaldean, eta bi aizkolari ere bai, Mikel Arraina Azpeitarra. Eta Eneko Otaño Beizabarra. Epailearetan Euskadiko Herri Federazioko bi epaile ditu. Oso locote. Un minuto entero con la copa de 100 kilos. Pero que talanak. Empieza la fiesta. Ojo loco, tío. Sei. El duelo. Bigarrenaren helduta, Goia Nagore, 9 segundu. Hirugarrena, 15 segundu niro, eta zesteko 5 segundu, ba. Lau ostetan artean, antzeko denboratan. Lan erdiako 21 segundu bat azpitik. Bost.
Oso loco, tío. Segundo intento, bigarren Solia. Euskal Herriko bi aizkolari onde. Ama 6 segundo behar izan ditu. Epaia txistua jota. Lurretik bizkarra gainera joaten. Ama 6 segundo eta zela saitu hartu. Oraindik minutua ez da bete. Horatu 5 minutu daudela hemen. 5 minututan lan handiak daude eginda Harri honekin. Baina helburu nagusia beteta. Hori da, helburu nagusia beteta. Gutxienez 7. Mutila da, Harri honi, Harri hau bizkarratzen duena. Pulsazioak asko jetxi di. Ari dira detalle batzuk zuzendu nahian. Martin eta Joseba Guztarekin solasean. 2 minutu orain. Baina beste 3 minutu badaude. Esaten diotu Martinek. Burua besteik ez da ikusten. Zozketa ikorri duen, gure azkeko horre. Gure azkeko, goa, segundoa.